Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, gas idealen legea ikusiko dugu. Gas idealen legea, gas baten presio, temperatura eta volumena erlazionatzeko garatu zen. Jakin behar dugun lehenengo gauza da zer den gas ideal bat. Gas ideal bat gas bat da, non bere partikulak aske mugitzen dira, baina beraien artean ez dutetak egiten inoiz. Hau oso jokaera erabilgarria da, zeren eta baldintza batzuetan, baldintza normaletan, gas ia guztiek, gas idealen jokaera egiten dute. Eta hau oso erabilgarria da neurketak egiteko, zeren eta presio oso altuetan eta temperatura oso basuetan, gas idealen jokaera akatsak izaten ditu. Orduan, gas idealen legea garatzeko, hiru zientifiko hauek, beste esperimentu ezberdinak egin zituzten. Boyle, lehenengo, prozesu isotermiko baten bidez, hau da, temperatura konstante mantenduz, presioa aldatzen ikusi zuen zer gertatzen zen volumenarekin. Eta horrela konturatu zen presioa eta volumena alderantziz proportzionalak direla. Eta hau, formula honen bidez, adierazi alda. Presio, bider, volumena, konstante dela. Hala, hau da, gas ideal bakoitzeko. Orduan hau, beste modu batean izan da, gas ontzi batean jartzen badugu, biderketa hau beti konstante izan behar da. Orduan, ontzia aldatzen dugunean, biderketa hau ere konstante izan behar da. Orduan, geratzen da, presio lehenengo ontzian, bider, volumena lehenengo ontzian, beti izan behar da, presio bigarren ontzian, bider, volumena bigarren ontzian. Gero, gailuzak, prozesu isokoro baten bidez, prozesu isokoro bat, volumena konstante mantentzea esan nahi du. Temperatura aldatu zuen eta ikusi zuen presioa eta temperatura zuzenki proportzionalak zirela. Hau formula honen bidez adierazi alda, eta berriro, gas ideal bakoitzeko proportzio hau beti konstante mantendu behar da. Hau da, lehenengo presioa, zati, lehenengo temperatura, beti bigarren presioa, zati, bigarren temperatura, izan behar da. Eta azkenik, Charles prozesu isobaro baten bidez, hau da, presioa konstante mantenduz, volumen aldatzen ikusi zuen zer gertatzen zen temperaturarekin. Eta horrela konturatu zen, volumena eta temperatura ere zuzenki proportzionalak zirela. Hau, formula honen bidez ikusi alda, volumena, zati, temperatura, beti konstante izan behar dela, eta berriro, ontzi baten volumena, zati, bere temperatura, beti izan behar da berdin, beste ontzi baten volumena, zati, bere temperatura. Legeak kombinatuz, gas idealen legea garatu zen. Hau da, presioa, bider, volumena, zati, temperatura, beti konstante izan behar da. Orduan, bi ontzi ezberdinetan gas bat sartzen badugu, proportzio hau mantendu behar da, eta horrela, hau beti egiten da. Presio bat, bider, lehenengo volumena, zati, lehenengo temperatura, izan behar da berdin, bigarren presioa, bider, bigarren volumena, zati, bigarren temperatura. Hau izan da dana, eskerrik asko ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.